Kanboko herrian mobilizazio jendetsua egin dute asteburu honetan laborantza lurren defentsan. Maginia laborantza lurretan buik taldeak 84 etxebizitza eraiki nahi ditu eta horren kontra berriz ere mobilizatu dira 100 herritar. Manifestazioen ondotik lurraren aberastasuna agirian uzteko landatze herrikoia egin dute. Arratsaldeon ikusentzuleok gaurko saioak kanbotik agurtzen dugu, hementxe bertan iragain baitean Maginia laborantza lurren aldeko mobilizazioa. Gaurko saioan euskaraldia ere aipagai izango dugu eta urte osoan euskararen alde lan egiten duten proiektuak aipagai izango ditugu. Ongi etorri iparraldearen orenera. Apirilaren 15ean abiatu den euskaraldia aurrera doa. Ipar Euskal Herriari dagokionez orotara 26 herri batzorde osatu dira 11 egun hauetan ekitaldiak antolatzeko. Baina badira denda eta taberna asko urte osoan ere euskaran lehen lerrora ekartzen dutenak. Hala nola Saran sortutako ezkesa jantzi marka. Proiektuaren bidez urte osoan euskara jaztea dute helburu. Hasieratik gure nahia ere, zen erakustea Iparraldean ere euskaraz bakarrik lanan aritzen zela eta euskaraz egitearekin bakarrik ere moldatzen alginela eta lan munduan ere iristen alginela, zerbaitera iristen alginela edo. Gure mezuak, lemak, t-shirten gainan dena euskaraz dira. Beraz, logikoa atsematen dugu ere gero dena afitxak edo olako mezuak euskaraz egitea. Niretzat biziki importantea da lehen hitzak beti euskaraz izaitea. Ikus dezaten eta uler dezaten nora etorri diren oporretara eta gu nun bizi garen eta gure hizkuntza biziki garrantzitsua dela eta erabiliz bizirik mantenduko dugula. Saratik Lartzabalera, badira 3 urte ateak ireki zituela Ezpeletenia ostatu kulturalak eta urte hauetan ekitaldien bidez euskara lehen lerrora eraman dute. Kontzertu edo bertso emanaldi ez gain, hilabetero euskarazko liburuen aurkezpenak proposatzen dituzte. Gure komunikazioa eta gure aktibitateak euskaraz dira. Jendea justuki dinarazteko gure ganat euskararen gandik eta erakusteko ere ez dakitener euskara beharrezkoa dela hemen zinez gauzak untsa baliatzeko eta euskaraz bizitzen ahalko dela hemen. Mauletik Baionara salto egin berri duen Oguantzuzi marka xiberotarrak euskalkeari lehentasuna ematen dio batez ere komunikazioan. Hasteko ahaldizuk erraiten gu lan osoa euskaz egiten dugula, zenta beti gututzu lanin euskaz. Eta hau dela, xiberotarra inekartia lapurdiat guetako abeastarzun bat duz ebai, zenta oso egerra baita hizkuntz bezala. Horrelako proiektuek bultzada ematen diote euskarari normalizazioaren bidean lana egiteko dagoelako. Zenbat aldiz Donibane loitzun batean eta euskaraz entzun eta saltegi batean eta inglesez erantzun. Eta gu ahituak, badakigu frantsesan, ez zergaitik inglesez erantzuten diguzue. Ez genekien euskaraz ari zinetela. Beraz hor ere, ageri da jendeak ere euskara ez duela belagian, ez dela gai identifikatzeko euskaraz ari garela. Beraz, errango nuke badela lan hainitz egiteko gure hizkuntzaren alde. Ziburu batean euskaradunak eguneko 12 bat edo izanen gira, beraz eran nahi du, kurutzatzen duzun 10 pertsonetatik batek bakarrik badakiela euskara, zutai kanpo, beraz biziki zaila da euskaraz bizi alizatea. Ona ez da debekatua, baina praktikan kasik gauza ezinezko bihurtzen da, nun ez ziren hola leku batzu, momentu batzu eskaintzen, lehen erraten nuen bezala, komunitatea bildu indartu. Lehen pausua ite hori, tamalez, maleruski ahas gutirentzat dela naturala. Baita natural bihurtzen baldin bada ere, oinajean badu izan da momentu batez autu politiko bat, janez, honik hasiko ditu denak egunon edo euskaraz. Bestela hori etzaizu ateratzen jara ingurunea iparraldean hain da diglosia handikoa, biziki zaila dela lehen hitz hori euskaraz egitea, eta beraz, biztan da euskaraldia bezalako ekimen batek hortara eramateko pausu hortan laguntzen gaituela. Urte osoan euskararen alde lan egiten duten proiektu hauek ere euskaraldian parte hartzen dute. Hain zuzen iparraldean 315 saltoki eta ostatu baino gehiagok izena eman dute hizkuntza ohiturak aldatzeko xedea duen ariketa kolektiboan.
Hain zuzen, Euskarak bizi duen larrialdi egoera zohartarazteko Euskal Herrian Euskaraz kolektiboko kideek, Euskal Elkargoko lehendakaria, Jangene Etxegarai eta baita erakundeko hizkuntza politikaz arduratzen diren hautetxiekin bildu dira berriki. Azken hilabeteetan ikusten dugu egoera blokatua dela eta Euskarari dagokionez hainbat gaietan, alegia auzitegietan Euskaraz deklaratzea debekatzen digute, azterketak Euskaraz pasatzea debekatzen diete ikasleei, eta aspaldiko aldarrikapen bat ez da intzinatzen, alegia Euskal Herrien izenak, Euskaldunak direnak, ez dira ofizialak eta bigarren mailako izen bezala tratatuak dira. Beraz, egoera blokatua da gai horietan eta guk eskatu diegu arlo politikotik hori desblokeatzea eta salatzea egoera hori. Izan ere, eskaera bereziak egin dizkiete hautetxiei. Bi eskaera luzatu dizkiegu. Lehena, Euskal kultura lehenestea Euskal Herrian. Alegia, Euskal kulturaren aldeko politika, lehentasunezko politika bilakatzea, eta ez gaur egun bezala, azkenean, bigarren mailako politika bat izaitea Euskal kulturaren aldekoa, diruz oso gutxi oroak lagundua dena. Eta bigarrenik eskatu diegu, Euskara ikasi nahi duen orok, Euskara kitxorik ikasteko baldintzak eta sor ditzatela. Bernat Etxepare Lizeoko ikasleek ondo dakite zer den beren hizkuntza eskubideak urratuak ikustea eta horregatik beraiek ere hitza hartu dute honen berri emateko. Dola 33 urte bezala, basoa urten ere frantsez pastu beharko dugu, ezin dugu euskaraz pasa. Tigidanik euskaldunak sortu gira, euskaraz ikasi dugu, ama hizkuntza da, eta hori onartezina da, gaur egun ere oino, gure azterketak, gure eskubideak ez direla, zapalduak direla. Topaketaren ondotik Euskararen alde dihardutenek espero dute Euskal Elkargoko ordezkariek urrats zehatzak ematea eta batez ere hautetsiak larrialdiaz jabetu eta Euskararen alde urratsak egiteko beharraz kontzientziatzea. Kanbon mobilizazio jendetsua egin dute asteburuan Maginia laborantza lurren defentsan. Bertan, Buik taldeak 84 etxebizitza eraiki nahi ditu. Bi manifestazio abiatu dira Kanbo eta Itsasuko herritik laborantza lurretan bat egiteko. Bistan da, biziki konten gira ikustea oinbeste jende urbildu dela gaur egun. Ekimen hori polita da ene ustez eta jendeak bat egiten du mobilizazio egun honekin. Satisfoz argunt izanen gira irahazia izain dugulaik. Baina bai, gaur jendea bildu da, rakastatsua maiten du egunak, ala nahi ginuen erakutsi alde batetik hemen herritarrek prest zirela zaintzeko hazlur horiek. Manifestazioen bidez, parte hartzaileek lurraren aberastasuna aldarrikatu dute eta bertan kalitatezko mozkinak ekoiztu daitezkeela nabarmendu dute. Nahi dugu erakutsi hemen, batzekariak ere egiten aldirela, irauli durleik lur hau, ageri da lur sakona dela, edeja dela, ahik ez da, eta beraz bekatu da lur hau desegitea. Hain zuzen lurraren aberastasuna agerian uzteko arratsalde hasieran landatze herrikoian mota guztietako barazkiak landatu dituzte okupatutako lurretan. Izan ere, Buik taldeak etxebizitzak bertan eraikitzeko baimena duia da eta edozein momentutan obrak abiatu ditzazke promotoreak. Horiek edozein momentutan sartzen aldira eta hortako ere bazen gogoa gaur, ikusi dugu makilen zinegite horrekin, nahi dugu erakutsi, begira, guk ez dugu utziko egiten, kostala kosta hemen ez ditugu utziko sartzen. Hau ez da hiena, hau ondarea da, hau da laborari lan tresna eta ez dugu utziko egiten. Eta ikustea pozten gira, ikustea inbeste jendek ere segitzen gaituela hildo hortatik. Gogoratu behar da, aste honetan bertan proiektuaren kontrako ekintza bat dela eta 4 militante 8.700 euro baino gehiago ordaintzera kondenatu dituela Paueko auzitegiak. Hortarako kutsa bat antolatzen da, fresak pagatzeko eta pentsatzen dut represioari aurre egiteko, kolektiboki erantzunen dugula eta berdin buru ilan ikusiko ze gertatuko den Kanboko kontseiloari buruz ekintzaren ondotik ere izan behitira berriz 3 militante auziperatuak. Aroztegia txete Aize egotenak
Lurrak nahi ez dituen krisita problemak. Lurra diru iturri egin nahi dutenak. Buik lafarta bolore, ai, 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 kompostara dena.